Hortxe, pertsona bat, txapelarekin. Guazen investigatzea. Kaixo egunon! Kaixo egunon! Ni Mikel zu? Nik Ander. Ander, postan ez ezagutziaz. Bai. Hemen txapelakin ikusi zaitut eta Bai. amaroz ezagutzen deneiz, eta hemen ba omen da fabrika hola ezagun bat. Hor goian? Claro, hemen dako, boinaz elosegi. Hor dago bai. Joder, mundu Barruak. osoan ezagunak, ezta? Oia. Eta zuk hemen lan egiten Hemen duzu edo? egiten lan, bai. Bai, ikuste badaukau? Ander? Hombre, por Bai. supuesto, etorri, Bai. erakutziko dizut, venga. Vale, Goazen. Goazen bai ikustera. Torri mendik. Bai. Bueno, hase, fabrika handia, ez da, Ander. Hemen artilleko txapela Bai, prez, bai. eta hemen antxeako makinak. Hemen aintzinako makina. Hau dia, 1900 urteak. Bai. Eta hau dia, gaurko makinak. Gaur egungo makinak, nola azten da boina zelosegi ziren historia? Hemen Tolosan zegoen familia bat, juntzen ikastea Suizara, Aha. eta ideia, beak ikasi zuen la industrialización textil. Bai. Eta bere ideia, inizialki fue txapelak ez, lehendabizi galtzertinak. Galtzertinak? Hoi da. Bere ideia, galtzertinakin, fabrika bat montatu, eta hortik, eraman zionitea txapelak. Txapelak. Eta horregatik jarri zion lehendabiziko izena, la casualidad. La casualidad. Kasualitatez txapelak hasi zeniten. Bai, beraz, tipua juntzen testila ikastera, galtzerdiak egiten hasi eta kasualidadez txapelak egiten hasi zen. Bukatu zuen izen hauek. Ojo, hasi historia, ez da? Historia Hoi kuriosoa da. urteetan gutxi gora bera? Ba, 1848 urtean. Mira, berrogeita hemezortzigarren urtean. Hasi zen, txapelak kasualitatez egiten. Kasualitatez egiten. Hasieran ez ziren oso famatuak, normalki, Bai, gero bai, hartu bai. ja pixkat indar gehiago, Bai. eta ja azken urte hauetan aldatu zuen izena boinaz elosegi. Ez munduan ezagunak dira boina zelosegi. Bai, mundu osoan, Elosegin mundu. tokira zoaz eta Bai, bai. txapela ateratzen bada esaten dizute, una elosegi tal, boina elosegi. Famatuenak. Ander, eta hemen makina artean galdetzea da, nola egiten dan txapel bat, ez da? Vale, Hemen oso kuriosoa da. prozesua. Artilla jartzen dugu, Bai, hemen ikusten da posten artilla. hasten dira, makina, Bai. posten du, Bai, eta posten du artilla. txapela egiten du, adiós. Handia, ez da? Claro, pixkat handia, jarri probatu, a ber. Claro, Ez? ez da. Oraindik ez da. Ez dut behar da. Ez dutu, claro. Ni beti esatez, jartzen badugu jertxe bat gure labadoran, Bai. zeiten du, ez dutu. Ez dutu. Ba, guk egiten dugu a lo bestia. Vale, da. Ez dutu, hau lortzen dugu. Ai, ba, dios. Haze prozesu. Hau da lehendabiziko magia egiten dugu momentua. Bai. Ikusiko dugu? Ba, guazen ba. Guazen ba. Bueno, Ander, nora kerren hau zu? Hemen egiten dugu magia. Magia. Bai. Hemen makina hontan, sartzen dugu txapela barrura, bota barrura, Bai. jartzen dugu martxan, Ojo, justo. beroa, eta venga, Txiki 3 txiki. ordu edo 2 ordu hor, Bai. maio horiek ematen dio golpe eta golpe, Bai. Ander, eta makina uste urtetakoa da, gutxi gora bera? 1880 eta marrotekoa. Makina historiko, bai, impresionantea. Hau betirako baita. Betirako, ez da? Eta bukatu ondoren, ja daukagu da? fieltro egin da. Ojo, al Cristo. Hau da, magia. Ikusi nola aldatu da. Baitu, surten eta dena. Surten eta Hor dago dena. listo. Eta txikitu egin da. Ze handia sartu eta ze txiki atera dan. Eta ja badaka hemen bere tekstura, ez da? Hoi daukaia fieltro ezagutzen dugu Filtroa, bezala. hori da. Ja ez du, aizia pasatzen, Hori da, euria ez da. hori da. Behar du gogorra duki. Gogorra duki. Jartzen dugunean txapela, Hori da, forma. euria, Hori kanpotik da. ez hartzeko lepotik. Hori da, importantia, Hori da, boina Detalle importantea. Kolorea orain jarriko dugu. Orain kolorea jartzen zaio. Hori da, hemen sartuko dugu. Kolorea hemen barrun jarri, itxi hori, Eta kolorea. kolorea, egun kolorea jarri. Eta zenba kolore dazkazu gutxi gora, bera? Infinito. Infinito. Eta hoie ikusi daitezke? Guazen gora. Venga, brino. Berriro gora, sei, Ander. Hemen bukaera, ja, Bai, txapelan bukaera. Prozesua, ez da, hemen ja ikusten ari naiz koloreak eta... Bai. Bueno, hemen daukagu, adibide batzuk, forruak jartzen ari geha, larruzko bai. badana hori jartzen dugu baita hemen, adibide batzuk dauzkagu hemen. Daudura, pila gehiago, Pila egiten ditugu. ikusi ditut koloriakin. Mundu guztientzako txapelak egiten ikusi ditugu. ditut mundu guztientzako txapelak egiten dituzela mentxe elosegin. Ander, gauza bat, garai batean txapela oso modan egon zen eta bai gure aitonak, aitak era pasera ematen, gaur egun hainbeste bada edo nola aldatu da hori? Keba, ohitura galdutzen ari dira, eta horrin behar dugu haber deitura bat gazteak, gabe jartzen dute txapela berritzen dute, edo, bueno, Bai. orain dela ez dakit 1 urte, los egiten zuen 3 milioi txapela. 3 milioi txapel urtean egiten zuten. Jende guzia eramaten zuen txapelak, aurrak, neskak, mutilak, Bai. zaharragoak, gazteagoak. Eta gaur egun zenbat gutxi gora bera? Gaur egiten dugu 300.000. 300.000, bueno, bastante dela. Bueno, bastante, guretzako bai, meritua da, bai. Gutxi gora bera, Euskal Herrian pertsonakiko zenbat elosegi txapel egongo dira?
bi etxetatik bat, txapel bat, fijo dagoela. Bai, bizetatik batean, elosegiko Nik txapela apostu nuke baietz. Joder, hoi asko da, Personaje ilustrek ere, nik irakurri izan duet, historikoak ere, elosegi Bai. txapelak eramaten zituztela, ezta? Bai. Zumalakarregi. Zumalakarregi general, txapel gorria garaina. Eta Barandiaran. Aita Barandiaran, bai. Franco, zain ilustre baina baita. Franco ere bai. Gaurko erregea baita. Gaurko erregeak ere bai. Che Guevara. Fidel Castro. Bai. Baita. Eta pertsona ilustreak esan dugu, eta ni behin etorri ezko ere, Ander probatu beharko dut, Hombre, elosegiko dena, txapelen bat, ezta? Etxean beltza bat dut, hementxe... Hau dian eskantzako, normala, kolore pixka... Bai, berdintza jo, nola, hementxe berdintasuna dut, bera, igual... Guapo zaude, Bai, hola zentxak. Imaginatu, hau Frantzizkio... Hoi, jarri alio. Hau jarri eta gorroztondan kontrola jartzeko, gogo jarritzek... Ven acá, mira, circule, a ver, circule, no grabe. Esto está prohibido grabar, Utsi bazpare. Hau da, arabientzako, militar ejertzitoantzako. Arabia, adibidez, Arabia tiene orain. Bai, ikuste, zu hementxe, urdina... Hau Frantzia, behitu, hau zerraro dut, txikia bai. Aber nola jartzen dut. Bai, nola jartzen duten hau. Hoi bai dekela arra. Bai, hau, Frantzia parakaidistana oso zaila da, Hau gola sematen dute, beira. Bai, gutxi gara, nahiko praktika daukazu, Bai, frontera onduan egon dia parakaidista gola eta... Oi, elegantea da. Elegantea, ez da, bai, honekin, sozidadia joan naiteke txapelketa. Irabazten badezu, ja, txapelduna, irabazten badet, hau da modeloik ondiena. Ondiena. Ikusi ze bordado polita dakan. Bai, guri zazpi provintziak hemen. Hori da. Eta Ander, adibidez, gaur egun nora saltzen dituze gehien bat? Gaur egun saltzen dugu Txinan, adibidez. Txinan, ba. Bai, Txina ja dauzkate dirua hartzen dute eta zen dute. Kotxe aleman bat, bolso Louis Vuitton, eta txapel bat elosegi. Eta txapel elosegi. Gaina dia honaz friki, behitu adibidez hau. Hementxe zer argazki gatatzen. Bai, tala da. Modakoa, baina modakoa, elosegi izan behar dira, ezta? Kotxe alemana, bolso Louis Vuitton, baina txapelak elosegi. Amarozen egindakoa, bai kauna. Bueno, Ander, eskerrik asko dena erakustegatik. Bueno, kasu bat, eraman hau. Pari bat, eramateko txapel bat. Hau oso modernoa da, ez da? Horregatik zu modernoa, ez da? Bueno, ala, pentsatzen ne, baina euskalo. Bueno, probatuko eta ikusi. Ze guapo, aterako nahi zen, hementxe Amarozko fabrikat batik. Venga, ba. Eskerrik asko, Ander. Mila esker, gero arte. Lehenengo txapela egin, kasualitatez bailitzan, 160 urte elosegik txapelgintzan, jende ugarik erabiltzen du eguneroko bizitzan, personai ilustreak baditu erabiltzailean gisan, Euskal Herrian garaikurra da lehiaketaren emaitzan, ez baita berdin txapela jantzi edo txapelduna izan, ez baita berdin txapela jantzi edo txapelduna izan.